Ba, nik bozka emateko aukera eukidez eta eman dut, eta nik uste pertsona bakoitzak eta herri bakoitzak etorkizuna erabakitzeko eskubidea badegula, eta hortan parte hartzia ezinbestekoa iruditzen zait. Jende pila bat inplikatu da eta hori da importantia, beste baldintza importantia, jende asko parte hartu duela eta horrek bermatzen du ba, jaigirua eta egun bat ondo ateratzen. Erabakitzeko gehu antolatzeko, nazio bezala, inorri zaion gabe, dana mejora erten goden duleko, bai ekonomikoki eta arlo guztietan. Gure erabakile emateko, ez? Erabakitzeko eskubideen aldeko ariketa osasuntzu iruditzen zaitelako. Ba, azken finien herritarrok gehalako, ez da, geure etorkizune erabakileen jabe, o gure iritzile emateko aukera honi, bueno, ba, honik uste erantzun eman behar zaiola. Ba, ni uste dela oso garrantzitsu, porque azkenen gehiengo bat herritarra. Hor, bai, eta bueno, nik uste historia osun egon dela aukeri, batzutan gehiago gutxi joan herritarrak aukeratzen hori nik uste, geuk zenbat gara geure erabakien jabe, eta horretik gaur oso garrantzitsu da hona etortzi, noski. Geure burunga gai bagea, eta ez dago Madridetik ze dependiu berriken, eta area bat egin ze milioiek honeako, eta jazta. Ikusi da jebela egintaik eta Urkulu jaunak eta gozoina zen egin, eta eman dezabela bertalekura, eta kari eman dezabela Rajoy eta Madriden independentzia berdora, eta amengo gozeko honeako, eta jazta. Euskal Herria, iratzen dezagun, mila eta bat.